Atxalde ondan hoi, ongi etorri eta eskerrik asko, aurkezpen onta etortzeagatik. Bi aste eskaz falta zaizkigu Santixabuletako eta festen inguruko hainbat kontun berri eman nahi dizuegu. Azken urtetan bezala, txupinazioa nork bota erabiltzeko deialdi bat ingenien herritarrei, euren proposamenak helarazteko. Apirilaren 23-tik maiatzaren 23-ra izan da epe hori. Guztira 59 boto eta 34 proposamen jaso ziren. Aurtengo txupinazioa botatzeko ardura konpartitua izango da. Ziortza Gazte Elkarteak eta Zumarte Musika Eskolak botako baitute. Biak ere 40. urteurrena ospatzen ari dira urten, eta hain justu txupinazioa botatzea 40 urte horien eskertza eta egindako lanaren aitortza egiteko baliatzea erabaki da. Soka dantzarako ere Zumarte eta Ziortza gonbidatu ditu udal gobernuak. Txupinazua nork botako zuen jakin aurretik ere erabaki izan hau eta gonbidatu genitun. Eta Ziortza zein Zumarte, herritar ugari biltzen dituzten taldeak dira eta lan handana egiten dute nork bere eremuan. Eta dudarik ez da beraz, merezitako aitortza jasoko dutela Santixabuletan ere.